Hoi, eta ongi etorri xapa, San Martin jaixen inguruan urtero dantziak izaten dugun zita ontara. Dakezuen moduan, Moises Azpiazu dantzari bikaina nomenez antolatzen da bikote nausi izendako txapelketa hau, eta aurten ja 33. da, 33 urte bete ditu, ja, txapelketa honek. Eta, bueno, urtia pealakoa die, kriston edadia, eta berrikuntzekin dator. Lehengo berrikuntzia, gaur hemen elkartzia, ezta? Pilotalekuan izen biharrian, frontoian izen biharrian, da, espero du goxo-goxo, eta, dantza saioaz ondo disfrutatzeko moduan egon gozatela. Eta beste berrikuntza batzupe izango dira, gero txuo azalduko ditugunak. Datu batzuk emotearren, badakizue, antolatzailea Bergako musika eta dantza eskolia dela, eta laguntzaileak Bergako udala eta Euskal Herriko dantzarixen biltzarra dela. Epaimaikideak, Euskal eren lan zaila itxeko prest Euskal dantzari biltzarrek izendeutako 3 kideak osatzen da epaimaixa, Gabriel Alonso, Arantxa Garin eta Antxon Mendizabal dia epaimaikideak. Eta berriz, musikari xape hementxe ditugu prest, fandangua dantzatzeko Bergarako txistulari bandia izango da, ordokagu prest, eta harina dantza itxeko, estanga anaiarrebak izango dira. Eta berrikuntza gaur izango da, fandangua eta harina 6 pausukua dantzatzeaz aparte, beste 2 frogabe ongo diela. Besuak dantzan eta eremu txikikua, baina gero hau azalduko dutzuet. Orduan, gaur dauzkagun bikotiak 10 dira, eta izenak esango ditugu, danok ezagutzeko, nahiz eta sosketia, egin da dagoen ze ordenetan dantzaingo da ben. Azpeitxitxik Elaia Elortza eta German Aranburu, Legazpikua dian Idoian Arbaiza eta Irati Olaizola, Azpeitxitxik baita Maite Beobide eta Mikel Zubinaz, Maider Aginaga eta Iker Belintxon Lesoarrak, Azpeitxitxik baita Laura Bastida eta Ekain Uskudun, Gasteizti datoz Sara Txabez eta Gorka Etxeandia, Azpeitxitxik, Maider Arrieta eta Jonander Iriondo, Bergararrak, Etxekuak Saioa Galarraga eta Julen Murgiondo, Pasaia eta Irurati datoz Idoia Besada eta Xabier Artola, eta 10. bikotia Errezil eta Azpeitxitxe datozenak Leire Izmendi eta Gorka Kerejeta ditugu. Horretxek 10 bikote bikain hemen izango ditugunak, eta seguru asko disfrutatuko dula erak ikusten. Eta beste ibarik, doinu probia eitxeko, eskatuko notzueke, joteko, dantzarixak presto daitxezen, eta segitxuan ekingo dutzau txapelketiai.